Publizitateak askotan fikziotik gure identitateak eta sozializazio prozesuak baldintzatzen ditu. Kontsumitzera bultzatzeaz gain, arrakasta eredu idealak irudikatzen dituzte iragarkiek eta horiekin alderatzen dugu geure burua eta horien balioak, jokabideak, nahiak, barneratzen ditugu. Batzuetan, eduki komertzial sexistak jasotzen ditugu, emakumeentzat eta gizonentzat ezaugarri eta eredu ezberdinak erakusten dituztenak beren sexuaren arabera. Eduki horiek zerikusi gutxi dute realitate sozialarekin eta bizi dugun garaiarekin. Emakunderia txikita dagoen begira publizitate eta komunikazio ez sexista erabiltzeko aholku batzordeak, aitaren eguneko eta amaren eguneko iragarkietan aztarna sexistak hautemateko gai den tresna bat garatu du. Aitatasun, amatasun eta maskulinitate, feminitate ereduak eta irudikapenak aztertzea da xedea. 98 komunikabidetatik jasotako 250 iragarki aztertu dira. Publizitatean eta sexismoan adituak diren pertsonekin elkarlanean, 31 adierazle zehaztu dira egon litezkeen jardunbide sexistak detektatzeko. Zenbait ondorio ateratzeko aukera eman du ikerketak. Amaren egunerako iragarkiak gehiago dira aitaren egunerakoak baino. Gailu teknologikoak eta entretenimendurako produktuak dira aitaren egunerako gehien iragartzen direnak. Amaren egunerako iragarkietan, ugariagoak dira edertasun produktuak, loreak eta bitxiak. Erabilitako koloreak ere ezberdinak dira kanpainaren arabera. Amaren eguneko iragarkietan, arrosa edo pastela dira kolorerik erabilienak. Aitaren eguneko iragarkietan aldiz, tonalitate hotzagoak edo neutroak erabiltzen dira. Ikonografiari dagokionez, amaren egunerako kanpainetan, bihotzak, loreak eta oparikutxak erabiltzen dira batez ere. Aitaren egunerako iragarkietan, gorbatak, bihotzak eta biboteak nabarmentzen dira. Gizonezkoen ofa hotsa da nagusi bi kanpainetan. Iragarkietan emakumeak eta gizonak erakusteko moduari dagokionez, gizonak gehiagotan agertzen dira bakarrik, emakumeak berriz beste pertsona batzuekin. Interakzioei dagokienez, emakumeak dira besarkatzen edo musu edo eskua ematen agertzen direnak. Kokalekuari dagokionez, etxeko espazioak gehiagotan agertzen dira aitaren eguneko iragarkietan, amaren egunekoetan baino. Estereotipoak eta rolak ezberdinak dira emakumeentzat eta gizonentzat. Oraindik ere, loreontzi emakumea edo emakumea apaingarria eta superama rolak agertzen dira, baina emakumea batez ere zaintzaile gisa erakusten da. Gero eta gehiagotan agertzen da aita modernoa, maskulinitate berrien eredu gisa. Adierazten diren sentimenduei eta emozioei dagokienez, zoriontasun, maitasunaz gain, gizonek segurtasuna eta arrazionaltasuna transmititzen dituzte, batez ere. Emakumeak aldiz, kezkatuta edo haserre agertzen dira. Itxura fisikoari dagokionez, iragarkietan agertzen diren emakumeak argalak eta lirainak dira. Gizonen kasuan ordea, gorputz eta patroianiztasuna dago. Jatorriari dagokionez, emakumeak anglosaxoiak edo Europako iparraldekoak dira, batez ere. Gizonen artean aldiz, herrialde mediterraneoetakoak dira nagusi. Berdintasunezko balioak eta balio inklusiboak txertatzen dituzten iragarkiak pixkanaka ugaritzen ari diren arren, beste batzuek oraindik ez dute egungo gure gizartea islatzen. Ez da emakumeen eta gizonen rolen, ereduen, eta jarduteko eta sentitzeko moduen aniztasuna ere. Horregatik, lehentasunezkoa da komunikazio prozesuetan parte hartzen duten eragileen sentsibilizazioa eta prestakuntza bultzatzen jarraitzea, baita publizitate agentzien eta komunikabideen jardunean genero ikuspegia sartzea ere. Sozializaziorako gaitasun handia baitaukate, berdintasun handiagoa izango duen gizarte bat sustatzeko.